Utz handia daude gure hiztegietan desiraren lurrutza ahoskatzen aikundea tente altzatzen zaigunean. Alabaina, Azkue, Landa, Lafite eta Kasenaberen hiztegiak, Alaber Sarasolaren orotarikoa deritzona, miaskatu ditut anitzetan, debaldetan. Hitzak ez dira falta, noski, baina direnak itxusiak hausitzen ditut. Eta ez baldin badugu gertakari zentzua horien oizindatzeko solas positiborik atzematen, mundu kosmikoaren plazer linguistikoaren zurrunbiluetarik baztertuak izatea arriskatzen dugu. Pentsatzen dut alatan Bourdieurekin batera alor direlako, iparraldean ardia hizkuntza eta euskal kultura biak uztarturik eratu zen hizkuntza kontseilu herriaren lehen zeregin urgentea. Sexuaren elebaikorrak euskaraz bideratzea litekeela. Tiru publikoa erabiliz biztan dana, estatu erraldoi eta maitagarri baten herritar garenaz gain, zor zaiguna alainan. Kontsiderazio filologikoetan murgildurik nintzela, telefonoak jo zuen. Mairo zen prezeski, aguna Espainetan behera zeriola, azken asteburuko oroitzapenak zerrendatzen zizkidala. Etzuen kezka linguistikorik ark, eta atzanka zen. Bazekin gehien estimatu nuena zer zen? Egurra nola gogortu zakil bat ipurdi zulotik barran dan, eta euri ondoreko oian zola bezain mardoa zen ahoa, ene aluan milikari. Uhar ninduña ni ere. Mairoz, uste duna eguerdia, ire fantasman errokatzeko ordure gehukena dela? Baskaldu eta gaznaren jaten ari nau, kafea berotzen jarrerik.